Guztia oso azkar pasa zen. Patuak erabaki zuen nire ahizpa aukeratua izatea, baina ni neu izan nintzen erabaki hartu zuena, ni joango naiz jokoetara. Ongi etorri 74. Gose jokoen ediziora. Panem da guzti honen burua. Duela 1 urte gertatutako gatazka baten ondorioz, zigor moduan gobernuak herriari jarritako betebehar da. Nahi, inork ez du hori egin nahi. Nire izpari zinegin diot bueltatuko naizela, eta edozer egingo dut nire hitza betetzeko. Az dadila jokoa, goseen joko zoriontsuak kopa dizkizuet, zortea zuen alde egote. Orain isuritako odol guzti etorkizunerako esperantza eta bakea ekarriko digulakoan gaude. Azken finean injustiziaren aurka maitasuna beti ateratzen da garaile. Arau bat dago bakarrik, pertsona bakarra geratu daiteke, edo bi, nork daki.